54 urteko gizon baten gorpua topatu dute Plazaola tunelean. Erdiz bizirik plataformak manifestazioa deitu du larunbatean lurraren eguna dela probestuz. Hasi da atzera kontaketa Sanferminetarako. Auzoetako festak hasi dira. Asteburu hontan Sanduzelaiko festen txanda da. Onkixin Gaztelu plazara. 54 urteko gizon baten gorpua topatu dute Don Iban eta Arrotxapea lotzen dituen Plazaolako tunelean. Gorpua autopsia egitera eraman dute, hala ere ez da indarkeria zantzurik topatu. Gaur egun 40 pertsona inguruk pasatzen dute gaua Iruñako karriketan. Egoera geroz eta latzagoa da Jesus Maria aterpetxea itxi zutenetik. Iruñako Arrotxapea auzoko Plazaola tunelaren barruan 54 urteko gizon bat hila topatu dute. Gorpua Gipuzkoa etorbideko biribilgunearen eta Larraina aldapapean dagoen lurpeko pasabidean. Iruñeko udaltzainak eta mediku batek egiaztatu dute heriotza. Orain autopsiaren txanda da. Autopsiak argituko dituelako heriotzaren arrazoiak. Hala ere, ez dute indarkeria zantzurik antzeman. Gaur egun Iruñan 40 lagunek ematen dute gaua karrikan urte osoan. Jendeari laguntzen dioten hainbat elkarteek duela 2 aste Jesus eta Maria aterpearen itxiera salatu zuten. Izan ere, Jesus eta Maria aterpetxeak 50 lagunendako tokia zuen, eta aterpetxearen isteak lagun gehiago bultzatu ditu karrikan bizi eta lo egitera. Gisa honetako aterpetxearen itxierak herritarren oinarrizko eskubideak urratu egiten dituela salatu zuten Mugak Zabalduz karabana, Elkarrekiko laguntza, SOS arrazakeria, Lantxotegi elkartea, Aziak edo Tapari 675. Oinarrizko eskubidea delako elikadura eta non lo egin izatea. Zar egoitzetako langileek 3 egun eman dute greban. Nafar gobernuari leporatzen diote haien lan baldintza kaskarrak. Egoitza publikoekin alderatua, 200 lan ordu gehiago eta soldata are eskasagoa. Gogora dezagun Iruñ herrian 2 zahar egoitza soilik direla publiko. Dauden langileak oso gutxi dira, 2 residentzia bakarri daudelako Nafarroan publiko direnak, beste guztiak kontzertatuak dira, eta orduan lan baldintzaien ezberdintasuna izugarri handia da, nahiz eta ematuten zerbitzua berbera izan, ez? Ordan ikusten dugu hitzarmen estatal honek zerbitzu pribatuetako edo kudeaketa pribatuetako zentroetan dagoen hitzarmen honek asko prekarizatze dituela langileak. Orduan beharrezko ikusten dugu hemen Nafarroako hitzarmen sektorial bat edukitzea eta langileri publikoaren baldintzak edo aplikatzea edo behintzat hurbiltzea aldera. Hauteskunde kanpainan bete-betean gaude. Eta eskuina inoiz baino zatikatuagoa dago. PPk eta UPNek agerraldiak egin zituzten pasaden asteburuan, eta biek gogorrekin zioten PSOE Nafarroaren kontra. Alde batetik, Núñez Feijóo alderdi popularraren liderrak erran zuen ez zuela hitzarmenik egingo PSOE Nafarroarekin. Bertzetik, UPNek ere hitz gogorrak eskaini zizkien PSOE Nafarroakoi. Ematen du PSOEren aurkako kanpaina izango dela eskuina lotuko duen arrazoi bakarra. Nafarroko eskuina hauteskunde aintzin kanpainan dago eta biziki zatituri gainera. Alde batetik, alderdi popularra, Núñez Feijóo alderdiko liderrak, Nafarroa bisitatu zuen asteburuan, Herriberan egin zen ekitaldian. Bertan, Sánchezen gobernuaren kontra egin zuen, eta ozen erran zuen, ez dela Nafarroko PSOErekin bilduko hitzarmenik egiteko. Como hace el PSOE con Bildu, sacando la Guardia Civil de Navarra. Eso no lo haremos. No lo haremos porque respetamos a la Guardia Civil de Navarra.
Bertzalde, UPN-ko zerrendaburu eta bozeramaile Javier Esparza, PSOE Nafarroaren kontra ere hitz gogorrak egin ditu. Entre otras medidas, el PSOE propone que todos los ciudadanos tengan el mismo trato fiscal en todas las comunidades autónomas. Ni más ni menos. Y María Chivite es incapaz de decir nada. Pero ¿el PSOE no sabe que Navarra tiene un régimen foral? ¿Que Navarra es una comunidad diferenciada? ¿No se han enterado todavía de esto o también lo quieren liquidar? Ematen du eskuinaren zatiketa honek lotzen duen gauza bakarra, PSOEren aurkako kanpaina izan dela. Eta eskuinaren zatiketaren inguruko analisi politiko txipi bat egiteko Martxelo Diazekin egin dugu hitzordua. Iruñako eta Tuterako etorkizun politikoaz mintzatu zaigu. Hauteskunde hauetan ikusten dugu, ezaugarri nagusienetako bat izango dela eskubia banandurik aurkeztuko dela. Aurreko deialdian Navarra Suma koalizioaren inguruan elkartu ziren PP, UPN eta Ciudadanos, eta horrek bere onurak izan zituen. Azkenean Iruñeko udala berreskuratu zuten, Tuterakoa ere, eta baino ez zuten lortu Nafarroako gobernura heltzea. Eta oraingoan alderantziz izanen da, eskubia banaturik aurkeztuko da, eta horrek gainea eszenario bat ireki du, eszenario bat nun beraien arteko liskarrak oso mikatzak izaten ari dira. Aldian ikusi dugu PPk UPNren baitako kideak harrapatzen ari dela, azkenean beraien zerrenda osatu ahal izateko. Eta UPNren baitan horrek izugarrizko haserraldia sortzen ari du. Izan ere, hor ikusten duguna, bi alderdi esparru berdina lortzeko lehian ari direla, eta horrek printzipioz ez ditu eskubiarentzako gauzak ongi aterako denik horre ikusten. Honekin batera, erantzten balin badiogu ere, dont legeak ere beti koalizioak onesten dituela eta banaketak zigortu, ikusten dugu, eszenario nahiko komplikatuagoa izan daitekeela eskubiarentzako. Eta, lehen komentatu dugunez ere, honek ere izugarrizko liskarra sortzen ari da batez ere PP eta UPNren artean. Orain arte bazkideak izan dira, eta orain lehia bizian ari dira eta nahiko modu traketxean. Honek gero behar bada, maiatzetik aurrera ere, beraien arteko adostasunak lortzeko ahalmena ere zaildu dezake. Eta esan bezala, ikusi dugu aurreko agintaldian Navarra Sumak lehen hauteskundetan lehen postua lortu zuelako, bai Iruñeko udala, bai Tuterako udala lortu zitula, baina orain ikusten dugu hori, zalantzan dagola. Azken astean ikusi da PPk UPNeko bizinegotzi harrapatu ditula beraien zerrendarako, Carlos García Danero aurkezten du PPk ere, eta behar bada horre izan daiteke Iruñan eskubi espainolistaren esparru bat, bozka kopuru desente bereganatzeko, eta duela hilabete zenbait UPN Iruñean lehenengo indarra izango zalaren uste hori, edo inkesteke plazaratzen zuten eszenario hori, behar bada orain zalantzan dago. Horrek irekitzen du aukera, EH Bilduren inguruan, Joseba Sironen inguruan, progresismoa bilduko luken koalizio bat edo akordio programatiko bat osatzeko aukera. Aurreko agintaldian egin zuten bezala, eta Tuteran antzeko Alejandro Tokero nagusitu zen Navarra Sumaren zerrendan, kontuan izan behar da bere garaian Tuteran ezkerra oso banatuta aurkeztu zala, Podemos alde batetikan, ezker batua eta batzarra ezkerran bestetik, beste kandidatura herritar bat ere bazegoen, eta orain behintzat ezkerra ez abertzalearen esparru guzti hori elkartuta agertzen da Eneko Larraterekin. Eta EH Bildure aurkeztuko da, eta behar bada horri izan daiteke, erabakikorra izan daiteke. Beraz ere,
tokero berriro ere alkate izatea zailtasunak izan daitezke. Kontuan izan behar da, Tuteran ere PPk ere badaukala bozka kopuru, balizko bozka kopuru importante bat, behar bada UPNren gana joango ez dana, UPNera joango ez dana, eta horre ere dago geho zalantza ere Voxen indarra zein dan, ez? Kontuan izan behar da ere, hauteskunde generaletan Voxek Tuteran uneko 10 lortu zuela, ez? Eta orain eskubiaren zatiketarekin behar bada bozka kopuru hori mantentzen balin badu, zinegotziak ere izan ditzake Tuteran, ez? Iruñan behar bada zailago izan daiteke, baina Tuterako aukera hori kontuan izan beharko da. Eta parlamentuan pixkat egoera berrepikatzen da, ez? Berriro ikusiko dugu edo aurre ikusten dana da, Javier Esparzak ez duela lortuko gehiengo nahikorik gobernu bat osatzeko, eta ikusi beharko da beste alderdien artean zenolako banaketa ematen da, baina behar bada aukerak emango dira, edo zirrenik edo behintzat inkestak hori diote, eskubia berriro ere Nafarroko gobernutik kanpo uzteko akordioak lortzeko, ez? Horrek ikusiko da, ez dakiteke bai izango da lehen, PSN izango da lehen, BH Bilduren paperra ero indarra zen izango da ere hori behar bada maiatzetik aurrera egongo diren elkarrizketetan ikusiko dugu, baina ni uste momentu honetan aurre ikusten dana da eskubia banatuta ez duela lortuko indar nahikorik bere gobernua osatzeko, horren aurrean akordio progresista zabalaren aukera dagola, eta bide batez ere behar bada Esparzaren estrategia honetan, UPN bakarrikan joateko aukera horretan, PSNren ganako hurbilketa bat bilatze bali mazuen ere, ni uste orain ere harremanak oso txarrak direla bien alderdien artean, Maria Txibiteren eta Esparzaren arteko harremana oso mikatza da, eta inkesten arabera ere balizko aukera horrek ez duke indar nahikorik izango beste gobernu mota bat osatu ahal izateko. Mikel Zabaltzaren senitartekoak haserre dira. Arturo Espejo Guardia Zibila kargu gorenera igo delako. Duela 30 urte baino gehiago, Intxaurrondoko torturetan parte hartu zuen agentetako bat. Familiak erranduenez, ikertzen ez bada, ezinezkoa da, kasua argitzea. Asko baitira, estolerietan eta gobernu ezberdinen agindupean torturak eragin zituzten eta sarituak izan diren polizi eta guardia zibilak. Espreski mingarria deritzogu Espejo Baleroren kargu igotze bikoitza. Argi dago, gaurdaino torturatzaileen zigorgabetasuna erabatekoa dela eta horrek torturatuen birbiktimizazioa dakar, eta bide batez, elkarbizitzari kalte egiten dio. Zeozerren beldur dira saritze horiek egonen ez balira? Halaber, Nafar gobernuari eskatzen diogu gaur esandako guztiari bidea ematea horrelakorik berriro gerta ez dadin. Amaitzeko, Espejo Balero eta Mikel Zabaltzaren auziaren inplikatu guztiak persona non gratak izendatzeko prozesua abiatzen dugula gure bailaran jakinarazten dugu. Azken irain honek berriz ere begiak ireki eta meskeriak zapuztu dizkigu. Eta gogorarazi egin digu duela 37 urte ginen puntu berean gaudela. Hots, inoiz botatzen utziko ez duten horma gotor baten aurrean. Argi eta garbi ezan behar dugun esaldia dela aski da. Magnesitas de Navarra enpresak meategi bat ireki nahi du Baztanen. Proiektuaren kontra hainbat eta hainbat lagun. Eta salaketa egiteko manifestazioa apirilaren 22an lurraren eguna dela probestuz.
Eta proiektuaren kontra egiteko, Erdiz Bizirik plataforma sortu zen. Eneko Eskudero eta Jon Elizetxerekin solastatu gara. Baztango defentsan, eman dituzten pauso eta oztopoak azaldu dizkigute. Erdiz Bizirik 2006 urte inguruan sortutako plataforma bat da. Magnesitas de Navarra enpresak Baztaneko Erdiz eta Saioa mendien inguruan meategi ireki bat sortzeko proiektua baitzuen eskuartean, bertatik magnesita ateratzeko hain zuzen ere. Erdizko bazkalekua, Baztango 3 bazkaleku eta komunaletako bat da, eta handiena da. Aldi berean, bazkaleku komunal hau, Nafarroako bazkaleku hoberenetakoriko bat ere bada, aurtengo udan ikusi ahal izan den bezala. Nafarroako bazkaleku bakarretako izan delakoz, hazienda udaguzian egon ahal izan dena urakin eta jatekoakin. Aipatu ekologikoan izenpetua dagola, eta Natura 2000 sarearen baitan dagoen Zekaldude mendi eremu babestuaren baitan dagoela. Baztaneko poblazio aktiboaren 7% baserritarrak dira, eta Erdizko bazkalekura 80 familia inguruk eramaten dituzte haziendak. Beraz, Baztaneko bazkalekurik onena desagertuko balitz, Baztanen oraindik ere pisu handia duen lehen sektorean zuzenean eragingo luke. Haunitzek lehenbiziko sektorea utziko lukete, baserria utziko lukete, eta horren ondorioak izanen ziren tokiko ekonomian arrastxarrak. Zerengatik, 80 familia horietaik haratago, 80 familia hauek mantentzen ditugulako hemengo tailerrak, ostatuak, kooperatibak, burdindegiak, eta luze bat hortaz. Gainera kontuan izan behar dugu, Baztango tokiko ekonomia autonomo edo enpresa txikien arteko harremanetan oinarritu dagoen landa eremuko ekonomia tipiko bat dela, eta dudik gabe lehenbiziko sektoreak entzen baldin badiozu, Baztango ekonomian kalte ikaragarria suposatuko luke. Magnesitas Navarraren harrobiak ondorio negatiboak eragingo lituzke tokiko ekonomian Erdiz Bizireken ikuspuntutik bai, baina baita ingurumenean ere. Badiren landa eredi eta animali pile bat babestekotan babestuek daudenak, kriston kalteak hartuko ez dituztela. Bai parajean, baita ere errepidean egin nahi den kalteekin. Errepide inguruen ere oian handie dago, eta hor ere badiren errekak eta oianak ere kriston kalteak hartuko zituzten. Kontuan edukite gainera inguru hortan, Erneko Grendo bezala Erdiz Saioa inguru hortan, Baztango herri haunitzetako ur-iturriak daudela. Erdiz ingurua babesteko borroka ez da eren egun hasi. Izan ere, 20 urte inguru daramate baztandarrek harrobiaren proiektua saiestu nahian. Historia luzea da, Enekoia kontatu du, zundaketa batzu 2002 urtean, plataforma 2006 urtean sortu zen, gero herritarren mobilizazio esker atzera bota zen, gero Zilbetire zen Magnan ere meategi egitasmo bat izan zuen, ere paitegiek atzera bota zuten, hortaz aurrekari legal bat dago zeinek erraten duena proiektu ilegala dela eremu babestu batean. Ondotik berriz ere Baztanera bueltan heldu dira, baina oraingoan diferentzia da udalez gaindiko eragin plan sektorial bezala tramitatu nahi dutela. Hau da, tokiko instituzioen gainetik pasatu eta Nafarroko gobernuan registratu proiektua eta garbi errateko proiektua inposatu eta lurrak espropiatu nahi dizkigutela. Hortarako bide administratiboa jarraitu behar da. Lehenik foru intereseko proiektua izendatzea eta ondotik udalez gaineko plan sektorial bezala tramitatzea. Nafarroako gobernuari dagokio. Tarte hortan eta kusita enpresan edo multinazional honen intentzioa dela tokiko instituzioa gainetik pasatu eta proiektua inposatzea Iruñetik, lehenik eta behin udalak eta batzar nagusiak herri galdeketa eskara bat zuten parte hartze lege orokorrai dagokion legea segituz, eta hau Madrilgo ministroen kontseiluak debekatu zuen. Hori dela hilabete batzuk. Orduen hau ikusita, ondotik Baztango batzar nagusiek, dela Baztango lur komunalen kudeatzeko instituzio betikoa bengoa Baztangoa, erabaki zuen pausu bat eman eta herri galdeketa bat antolatzea aroztegiako gaiakin intzen bezala.
Eta hau ere, Espainiako gobernuak debekatu egin zuen. Horren ondotik, herritarren hitza kontuan hartu gabe proiektua inposatu nahi zitzaiela ulerturik, herri galdeketa bat egitea erabaki dute Baztango 15 herrietako 14 alkatek, bakoitzak bere herrian. Lurraren okupazioa magnari ematearen alde edo kontra dauden galdetuko diete baztandarrei. Udalak beraz herriaren hitza defendatzeko pausoak ematen dituen bitartean, ildo beretik Erdiz Bizirik plataformak manifestazioa deitu zuen Elizondon. Baztandar guztien hitza errespetatu dadin eskatzeko eta landa eremuaren defentsan. Baina ez hori bakarrik, mobilizazioaz gain Erdiz Bizirik agerraldia egin zuen Nafarroako parlamentuan. Parlamentuan egon ginen, zeren PSN-eko parlamentari batek mozio bat aurkeztu zuen, non eskatzen zitzaion parlamentuari eskazi zaion Nafarroko gobernuai proiektu hau foru intereseko izendatu zezan. Hau da, naiz eta mozio bat zen eta zerbait simbolikoa zen, beren helburua zen nolabait ere babes bat azaltzea gobernuai berai parlamentuak proiektunek aitzinera segi dezan, ez? Aipatu behar da, iniziatiba hartu zuen parlamentaria bera PSN-eko Lekunberri jauna, Zementos Porlaneko enkargatua zela, eta berak aurkeztu zuela mozio hau, ez? Horren ikusten du hor, badagola halako lobby estraktibista bat Nafarroan. Azkenean Zementos Porlanekoak laguntzen dio Magnakoa, direla Nafarroako bi enpresai kutsakorrenetako bat, eta meategi handienetakoak. Eta han egon ginen plataformako kideak, protesta egiteko, alde batetik, orai arte azaldu dugun bezala, gure hitzak kendu digutelakoz, proiektua inposatu nahi digutelakoz, lurrak espropiatu nahi dizkidu dutelakoz, multinazional bati emateko, eta parlamentariei ere errateko ez gaudela ados horrekin, eta horren kontra borrokatuko dugula. Oro har, Erdizko harrobiaren inposaketaren kontrako borrokak mendien eta landa eremuaren egoera eta osasunari begira jartzen gaitu. Baztanek 300 kilometro karratu baino gehiagoko zabalera duelarik Euskal Herriko hedadura handieneko udala da, eta bertako lurren kudeaketa gehiena komunala da. Baztanen 180 pikoa komunala dela, horrek erran nahi du denena dela, batzar nagusiek kudeatzen duen afera bat da, ez da bakarrik herri ingurutako lurrek pribatuek dire, mendietan ere badire batzu, baina gehienakola dire, eta horrekin lortzen dena da ingurumena gehiago bestea, bai? Ez da bakotxeak nahi duena, ezin du bakotxeak nahi duena egin, eta orduen beti baimen batzuk eskatu behar dire, eta luberri beti nahi bada, beti ere permiso eskatu barra zaio batzar nagusiei, eta hola guti da kudeatzeko forma. Mendien osasunaren adierazle garrantzitsua ere bada zuhaitz autoktonoen edo exotikoen presentzia. Zifrei erreparatuz 30.000 hektaria komunaletatik 16.000 hektaria oiana dira. Eta horietatik 1.500 bakarrik erabiltzen dira egur produkziorako landaketa egiteko. Beste guztia bertako zuhaitz eta landareek hartzen dute. Ikusten dugune da, konparaketa bat inez, eremu pribatua dauketen bertze udalerri edo eskualde batzukin, herrilurrak edo komunalak denen eskutan egoteak suposatzen duela hasteko herritar gehiagok badutela aukera aprobetxatzeko edo mendietan egoteko, baina kudeaketarendako ere kriston abantaila dela nolabaiteko mendi politika diferenteak egin ahal izateko. Uste dute erran duten bezala, ez dela gertatzen Gipuzkoan eta Bizkaian bezala, adibidez, dena pinudiz betia dagola, edo eukaliptoz, edo bertze espezie exotiko kaltegarrietaz, ez? Eta hori batez ere da, hemen eskumena dugulakoz, erabakitzeko gure lurretan. Eta batez ere klabea da, bi klabe ulertzen du daudelanik, bat lurra komunala izatea, eta bi denek izatea horren inguruen erabakitzeko eta disfrutatzeko ahalmena. Hemen gertatzen dena gainera da, nekazaritzak oraindik indar bat baduela, eta berez ulertzen da mendi osasuntsu bat badela
mendibet zein denek aprobetxatzen ahal duten, baina baita ere modu sostenigarri batean, naiz eta sostenigarria den bizke bat modan dago nitza, modu sostenigarri batean kudeatzen dela gau da. Haziendek erabiltzen aldute, egurra ere atratzen alda, hemen adibidez baztandar guztiak dugu eskubidea egurlote bat eskatzeko, denek dugu eskubidea puska batean hazienda eduki edo landaketa bat iteko, baina araudi bete bar da, eta horrek suposatzen du kudeaketa aldetik eta mendien egoera aldetik hobekuntza nabarmena. Hala ere, egie da, zoritxarrez, lehenbiziko sektorea behititorri bezala eta erregai fosilak kanpotik hartzen hasi garen neurrien, gure komunalai bizkarra ematen hasi garela, eta hori nabarmena da, ez? Geroz eta larre eremu gutiago daude, eta batez ere geroz eta gutiago zaintzen ditugu gure bazterrak. Eta kontuan izanik, eneko gerranduen bezala, 30.000 hektarea dauzkegula eta Nafarroako udalerri handiena garela, ikusten dugu nolabait orai arte hirugarren munduko edo bertze herrialde batzutaik kartzen ziren lehen gai merkeak, eta orai gertatzen ari dena da ekonomiaren edo hobekiago erranda extraktibismoaren relokalizazio bat, eta baztanen ere badaudela lur eremu handi izenik, badaudela hainbertze proiektu, ez? Hor dago erdizko meategie, hor egon zen aroztegia bere garaian ere bai, baina badaude ere hainbertze proiektu arrobiak iteko, adibidez Ofita arrobiak iteko 3 proiektu daude, bertze arrobi bat edo 2 martxan ere badaude, txikiagokoak direnak, bere garaian izan diren enpresa diferente hurbildu direnak biomasa tiburon berdeak deitzen zaioten enpresa horietaik, azkenean lehen gaia egon da eta kusita egoera nola dagoen, segurazki ere hemendik aitzina geroz eta proiektu gehiago izanen dire gure ingurua arriskuen jartzen halko dutenak edo bedere aberastu nahiko dutenak baztandar guztien ondasunen kontu. Heldu dira Sanduzelaiko bestak 2023. San Ferminen atzera kontuan, Iruñeko lehendabiziko auzoa. Asteburu bete egitarau. Erraldoiak, kalderetea, kontzertuak, asteburu bete egitarau. Kontzertuak, kaldereteak, erraldoiak eta karrikadantza. Banan-banan, auzo guztien desfilea San Ferminak aitzin. Hasi da atzera kontua San Ferminetarako. Asteburu honetan Sanduzelaiko festak ospatuko ditugu Iruñ herrian. Auzo guztien artean lehendabizikoa da Sanduzelaik kohetea botatzen, eta bere gibeletik auzo guztiak San Ferminetarako lasterketan. Egitarau oparoa 12.000 biztanle dituen auzoarendako, aurten nobedade batekin, 2 festagune. Hortziralean txupinazoa. Larun batean auzoko kuadria guztiak kalderetearen bueltan bilduko dira. Eta egunoz, Jon, Katalintxe, Gartzia eta Maritxu erraldoiak auzoko zoko ume eta gurasoekin batera ezker eskuin arituko dira jirabiraka. Eta noski, arratsean kontzertuak. Nahi duenarentzat gaua hurrengo eguneko goiza lagun artean besarkatzeko. Hala ere, Sanduzelaiko auzokideek auzoko besten antolaketan topatzen dituzten oztopo guztiak salatu dituzte. Izan ere, duela urte batzuetatik aintzin, auzo elkarteak antolatzen dituzten auzoetako festak enpresa pribatu eta irabazi asmokoak balira bezala tratatzen ditu Iruñeko udalak. Betiko auzoetako aldarria da oztopo gutigo eta laguntza gehiago ematea. Eta Sanduzelaiko festak txantreari luzatuko diote lekukoa datorren asteburuan. Hasi da auzoen karrikadantza uztailera arte. Eta aste honetako klik batean saioan, Jaran Arbalaz ezagutuko dugu. Kinki ez izenez ezagutua. Mendillorriko gazte margolaria abstrakzio bidezko sorkuntza erabiltzen du. Uarte zentroan ezagutuko dugu. Bertzalde, Peru Galbeteri eginen diogu entrevista. Uarteko artista honek musika ekoizpena eta ikusentzunezkoak nahasten ditu.
Jara naiz, mengoa, Iruñekoa naiz, Mendillorrikoa. Pues gaur egun, badaukadan proiektua, bada orain guarten gorputzarekin lanean nago, gorputza irudi bezala. Peru dut izena, nor naizen ez da inoiz erresa erantzuten, eta esango nuke, kasu honetan behintzat, sortzailea, musikaria, kantaria. Hori guztia eta unitzez ere gehiago, Naieran. Ez galdu Nafarroako aktualitatea, 11 telebistan.